0-3 zikloko intersindikala osatzen dugun sindikatu guztien izenean. LAB, ELA, Steilas, UGT eta Komisiones. Eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur hemen egoteagatik. Mobilizatu egin gara salatzeko langileen ordezkariak kanpoan utzi gaituztela. Eskolen etorkizuna eta langileen lan baldintzak erabakitzeko espazioetatik kanpo. Urtebete baino gehiago daramagu Hezkuntza Departamentuari negoziazioi mahai bat eskatzen. Haur hezkuntzako lehen zikloko baldintzak aztertzeko. Konzentrazioak egin ditugu, instantziak bidali, arartekoan ere salaketa jarri dugu, eta erantzunik gabe jarraitzen dugu. Datorren ekainaren 3an, Parlamentuko Hezkuntza Batzordean parte hartuko dugu zikloaren egoera azaltzeko. 0-3ko langileen ordezkaria garen aldetik. Haur eskolan egunerokotasuna, zikloaren benetako beharrak eta jokoan dagoena ongi ezagutzen dugu. Gure ahotsa entzun arte ez dugu amore emango. Gure lan baldintzak jasanezinak baitira. Europako gomendioak bikoizten dituzten ratioak. Errekonozimendurik gabeko irakasle lanak. Ikasleei arreta zuzena lanaldi osoan zehar. Haur hezkuntzako 2. zikloko egutegia baino luzeagoa. Lehen zikloan gertatzen dena ez da beste hezkuntza etapetan gertatzen. Udalek kudeatzen dituzte zikloko eskola gehienak, zuzenean edo azpikontratatuen bidez. Hezkuntza Departamentuak hezkuntza ziklo honen ardura har dezala eskatzen dugu, gainerako etapekin egiten duen bezala. Hau ez da amets bat, badakigu hau posiblea dela. Asturiasen adibidez, PSOE eta Izquierda Unidak gobernatuak Hezkuntza Departamentuak bere gain hartu du ziklo osoaren kudeaketa. Langileen borrokari esker hainbat gauza lortu dira. Hilenean, behin biltzen den negoziazioi mahat bat sortu da. Bikote hezitzailea ezarri da unitate bakoitzeko. 3 unitateko laguntzako langile bat sartuko da. Eta lanaldiak 1519 ordura murriztu da. Eta Balear uharteetan urteko egutegia gainerako hezkuntza etapekin bateratzea lortu dute. Hori, langileen mobilizazioa esker lortu da. Borondate politikoa badago. Dena ez posible. Horregatik, gaur berriro eskatzen diegu Nafarroko gobernuari eta bere txibite lehendakariai legea bete dezaten. Haur hezkuntzako lehen zikloa serio har dezaken eta merezi duen kalitatea eman diezaioten. Eskerrik asko hemen egoteagatik eta indarrak batzeagatik. Zikloaren oraina eta etorkizuna elkarrekin defendatuko dugu. 0-3 zikloko duin baten alde borrokan jarraituko dugu. 0-3ko negoziazio mahaia orain.